banator sea gauza la konkretuta zehatz bat esatera Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren arteko bosgarren garren emendakinari buruz. Bueno, bosgarren emendakin hau bueno, proposatzen duena da hezkuntza legearen itxaurreari gauza bat gehitzea, eta da hain zuzen hizkuntza ereduen gaineko aipamen bat legera eramatea, lege berrira eramatea. Bueno, oso testu konfusoa da, bai? Oso testu konfusoa da. Noit bosgarren emendakin hau planteatzen diguna ematen du ben esku ezberdinak egon diela bata bestearen ondoren. Gogoratzen dut Kanadako Parlamentu Federalean eztabaidatu zan ia Quebec nazioa zan ezan edo zer zan, ez? Azkenean pakto politiko batera heldu ziren eta lortu zuten hortaz eztabaidatzea. Quebec nazio bat da, baino nobait indar zentralista gizon, dentro de un Canadá unido, eta Quebectarrek gero esan zuten por ahora, bai? Eta holako testua geratu zan, bai? Ba, emendakin hau oso antzekoa da, eh? oso antzekoa daude zartuta, gauza gehituta eta bueno, oso zaila da jakite azkenean zera dirazi nahi den. Eta hori da nik egin zuzen azpimarratu nahi doan lehen arazoa. Ikuspegi juridikotik hau da txapuza bat. Hau da txapuza bat. Osa, espada ulergarria, juridikoki inseguridadea erabatekoa da, eta horrela askoa, sinora, inseguridade juridikoa inkompatiblea da. Eta hori bai eskatu garzai legeak egiten dituztenei, pues, hau edo argitzen da, edo bestela, bueno, pues hola ezin daiteke, ez? Bueno, esaten du, gaztele asko testua, besterik ez dauka parkatu, baina jartzen dut, txeiten du sobre el proyecto lingüístico que se tiene que hacer dentro de un marco común que integra los derechos reconocidos y principios establecidos en la ley de normalización del euskera. Baina ez dugu esan, euskararen legea desplazatuta geratzen dela eta indar praktikorik ez daukala. Ematen du, badatorrela, karri nahi dutela. Eta gero dio, sobre la base de un sistema de modelos lingüísticos vigentes. Baina, hau, ez dago desplazatuta, edo ez. Asegurando que cualquier desarrollo o actualización de los mismos se realice mediante el desarrollo reglamentario. Beaz, erreglamentuz garatuko dira eredu batzuk euskararen legearen eskubidetan oinarrituta, garantizando aquellos mismos derechos y principios. Pero que son, da, el derecho de opción de lengua en la enseñanza. Hori da, emendakinak eskatzen duena, nik ez dakit. Ez dut uste inor dakienik, eskatu dira azalpenak eta ez dituzte eman, ez? Zein da, zer da hemen planteatzen dena, ez?